Oh, you have a translator and everything up there. Who are you? These? Who are you? Is this just Spanish press? Yeah, no, I worked on those eyes for years. Look at Benny's eyes. Look at it. Look at it. Yeah. Si van terminando su trabajo, por favor, señores y señoras. Bukatzen zuela namesedez, Jan Andreok. We should wear these, right? I think so, if you want to understand me. You or them? Arratsaldeon guztioi, arratsaldeon eta mila esker Donostia zinemaldiaren perlak sailaren prentsaurreko honetara etorri izanagatik. Muy buenas tardes, vamos a dar comienzo Arratsaldeon hasiera emango diogu de la producción americana Sicario, Sicario ekoizpen amerikarrarena Perlas sailaren barruan proiektatzen dena aurtengo zinemaldian. Sicario aurkezteko dugu gurekin haren zuzendaria Denis Villeneuve, bi aktore protagonistak, Emily Blunt eta Benicio del Toro. Zinemaldiko lagun zaharra dakizuen bezala Donostia sariare izan dena, eta ekoizlea edo Edward McDowell. Egiten dizkiezuen galderei erantzungo diete, baina erregutzen diezue. Mesedez, galderak egin bitartean argazkirik egin ez dezazuen. Beraz, konzentra gaitezen, galderak eta erantzunak egiten. Eskerrik asko denei. Kaixo, arratsaldeon. Ongi etorri galdera oso bazkarra egingo diot, bata Beniziori, bestea Libiari. Iaz, Benizio narkotrafikantea zinen, eta aurten hil egiten dituzu, horiek datorren urtean izango zera ze drogatua edo... Bai, eta Emily Blumi galdetu nahi diot, nolatan den bi akzio film egitea, Al filo del mañana, eta edo Sicario bezalako bi filmak, eta aldeak aldaude errodaien artean, zeren eta biletan baitago pertsonaia oso fisiko bat eta akzio asko. Niretzat, antzezlea izatearen ofizioak ematen dizu aukera bat, hori izateko, hori izan alizateko, narkotrafikantea izateko, edo haien bila dabiltzan batena, eta hartara aldatu zuaz, pertsonaiaz aldatu zuaz. Yeah, I experienced the world of action first in Edge of Tomorrow, which was By Edge of Tomorrow eta The World of Action, lan hartan lana fisikoagoa zen alderatuta. Gehiago zen errepide hau oso bestelako izan da, hartan heroina zeon, eta bueno, eta suposatzen dut gehiago transmititu dudala poliziaren basakeria horrelako mundu violento batean sartzen dutenean, beraz ekintza pixka bat bestelako izan da antzesteko orduan. Eta mila esker filmagatik, zuzendariari eta antzezlei, eta esan behar diot zuzendariari ordenari eusteko legez kanpo ibili egartezu, eta antzezlei ze gatazka moral sortzen alzaizue alakorik zuen personaiak antzezten ari zaretenean. Hori da filmean agertzen den auzia, legez kanpo lan egitearen tentaldia, mamu hori, baina galderak sortzen dira. Hots, nola tratatu behar dituzu etsaia gure mugetatik kanpo? Nik uste galdera horiek oso errelevanteak zirela, gertatzen ari zenarekin. Nola edola, Afrikan edo ekialde hurbilean.
gatazka morala Alejandroren personaiarekin, bueno, lehenik eta behin, nik esango nuke hori dela, halako eragozpen bat, oztopo bat, edozein antzezlerentzat, saiatzea oreka gordetzen, hori bezalako personaia bat egiten, eta baita bilatzean personai hori indarra izan dezala eta erakarri egin dezala, erakargarria izan dedila. Eta nola landu oreka hori pertsonaia, erakargarria izan dadin azken batean, bai. Ez pertsonaia ikus daiteke oso modu negatiboan, hasieratik, orduan, oreka hori lantzea antzezlearentzat, eta antzezlearentzat, oro har, hori da gauza interesgarrietako bat antzezlea zarenean. Alegia egitea, halako pertsonaia bat egitea, gatazka hori bere baitan duena. Arratsaldeon, lehenik eta behin zorionak, Denis, zure filmagatik, zorionak, Emili. Galdera bat daukat, Emilirentzat, kontuan hartuta aurreko zure filmak, zure pertsonaia erabat berria da zuretzat? Berria da zuretzat. Orduan, premia sentitu duzu hain bestelakoa den pertsonaia bat antzesteko? Beti sentitzen dut premia eskaitze zaizkidan paperetan dagoen ugaritasun hori arakatzen. Eta uste dut, honako hau izan dela pertsonaia oso murritza eta oso indartsua eta geruza asko kendu behar nizkiola, ze pertsona nahiko erabea da, baina oso gogorra barruan. Eta hala ere, egoera horretan oso auskor da. Bera jakin aditua da, baina sartzen den mundu horrek beldurra ematen du. Eta aberrantea da harentzat. Pertsonai horrek geruza asko ditu eta hori garrantzitsua izan da niretzat, baina paper hori, mundu hori ez nuen ezagutzen, beraz bai, zirraragarria izan da, eskerrik asko. Zorionak filmagatik, eta galdera bat Beniziorentzat, beste bat Emilirentzat. Benizio hori, Traffic, Escobar, Oren Sicario, badirudi ezinezkoa, zuk bezain besteko pisua duen antzezle latino bat. Eta nola sumatzen da hori, antzezle izan da eta latino izan da. Eta Emilirentzat, nola sentitzen da zu bezalako emakume bat, zeure burua neurtuz, Josh Brolin eta Benicio del Toro bezalako bi antzezle handiekin. Eta egia ote den, Marvelek jarri duen interesa zu izan zaitezen, Marvel kapitain balizkoa izan zaitezen. Ez dakit zer Marvel kapitainaren inguruan, hori ez da gertatu oraingoz, beraz ez dakit nondik datorkizun informazio hori. Eta ez daukat buruan inongo planik Marvel kapitaina egiteko. Ez nekien Marvel kapitaina izan nahi nuenik, ez didat sekula horrelakorik galdetu. Uste dut hori Pankastinen kontu bat izan dela. Eta nola izan den bi tipo gogorra hauekin lan egitea? Hauek bi haurtxo handi bezala dira. Ez, oso zirraragarriak dira, antzezle bezala, oso bizteralak. Oso adoretsuak, antzezle adoretsuak dira, eta gustoko dut horiekin lan egitea, eta estenak eraman zaitzak, irudikaz zenezakeen leku batera eramaten zaitu agian. Ez dute inoiz alako bide lasterrik hartzen. Bigarren aldiz lan egin dut, Beniziorekin, eta oso bigarrena, lehenbizikoa bezain zirraragarria izan da. Galdetzen zaitea, ea posible den irtetea
drogaren mundu horretatik, antzezle latino batentzat, Hollywooden. Siendo latino. Bueno, Ba, como 3 contestaciones. ez dakit, hiru erantzun ditut horrentzat. La mayoría de estas Bata, películas egin ditudan film gehienak, que tienen que ver con ese drogarekin zerikusia duten filmak, zuzendariak uste dut, de lo mejor. izan direla osonak, antzezleak ere bai, Cinematógrafo de lo mejor. Como actor uno busca antzezlea naiz zaren aldetik, saiatzen zara talde baten partea izatea, talderik onenean egotea film bat egiteko, ze ez baita erraza film bat egitea. entonces pues Eta orduan, no sé, ahí yo no tengo horrez daukat nik inongo modurik hori kontrolatzeko, nahita nahi ez. estas películas que tienen que ver Baita, film hauek, drogen munduari dagozkionak, es una tradición tradizio bada, esan dezagun, zinema barruan, eta zineman erabiltzen da bizitza erreala bere garaian, istorioak kontatzeko. Ikusten, ditugu, 30-ko hamarkadan adibidez, filmak ziren gangster filmak ziren Margie Robinson, James Cagney, Paul Mooney, Humphrey Bogart, eta jende horien filmak, edo filmetan, durante la prohibición. da hori zan alkohol debekuaren bitartean, orduan, debekua bertan bera geratu zen, eta nik esango nuke, narkotrafiko film hauek ere islatzen dutela Esa misma trayectoria ibilbide hori bera, bizitzatik irtetea, ateratzea gauzak, alegia, baina debekuak jarraitzen du, droga debekuak, orduan, 30 del alcohol en Estados Unidos alkoholarenak duró unos 7 o 7-10 urte iraun zuen, entonces pues eta honek badara batza askoz gehiago, eta hortik elikatzen dira historia hauek, empezamos con películas eta hasi ginen Easy Rider, Easy Rider bezalako filmekin, Scarface, y entonces pues lo que me interesa eta niri interesatzen zaidana, todos los latinos da latino que guztiak, parte de estos cuentos historioetan agertzen diren guztiak ez direla berdinak. porque no todos Izan ere ez baikara berdinak denok, bai? yo me atrevo a interpretar Beraz, nik antzestu egiten ditu pertsonaia horiek, horretan sartzen naiz, eta saiatzen naiz, individualtasun bat lantzen, eta ondradutasun bat lantzen, gaizta edo ona izan, trafik filma izan, edo nik uste ditut pertsonaia desberdinak bezala, baina ni ez naiz kritikaria, zuek ja egingo dituzue, zuen erabakiak hartu, eta niretzat pertsonaia guztiak desberdinak dira, eta orduan saiatzen naiz, talde hori daukaten historioak, Josh Brolin, Emily, Roger Deakins, kasu honetan bai, uste dut ipui hori originala zela, eta sartu egin dut nire bilduman, nire narko alorreko bilduman. Baina desberdina da. Galderekin jarritu horretik estimatuko nizueke benetan argazkiak egiteari utz diezaiozuen mesedez. Urrengo? Zorionak Beniziorentzat. Mexikon errodatu duzu, eta ze zailtasun izan duzu, segurtasuna, eta horrela. Eta Beniziorentzat, gai orokorraren barruan, narkotrafikoaren barruan, filma ikusten ez duenarentzat, zer esango zenioke ikusiko duela? Okay, so we scouted I scouted in Juarez to know what even if I was there. Begiratu nuen, Ciudad Juarezen, laburre honin zan han, See what Juarez looks like because I knew that it would sentitzeko eta ikusteko ze itxura duen Ciudad Juarezek. Eta ikuspegi teknikotik ezinezkoa zen talde oso batera matea, segurtasun hartzoia medio, noski. Eta jakitea zeren bila genbiltzan, laguntza ondia izan genuen, find a place that would look like. Mexikarren aldetik. We scouted in several places. Mexikon bertan, Mexiko hirian zenbait toki ikusi genituen, kanpoaldeak, baina hain hirigune handiekin,
aldiri handiekin, arkitektura guztitakoa daukate, eta ikusi nahi genuen, Juarezen antza zuen zerbait, eta talde mexikarrarekin erreproduzitu ahal izan genuen. Orduan, nola sentitzen zen, ez dira Juarezenko giroan egotea gaur egun. Mexikoko filmatzea fantastikoa izan zen, ez nuen inongo segurtasun arazorik izan, lankidetza erabateko izan zen, gobernuaren aldetik, eta jendea ere oso ongi portatu zen, oso esperientzia ona izan zen, eta inspirazio handia izan zen han filmatzea. Eta gehien gustatu zaidan gauzetako bat, filmak zuzentzean, da zinema partekatzen duzula beste kultura batzuetan, eta kasu honetan Amerikarrekin, baino baita Mexikoko taldearekin ere, eta oso gozatu dut haiekin lan egitean, errodatzean, Mexikon. Beraz, ez dago historia fantastiko bat, ekintza kameraren aurrean zegoen ezatzean. Ez da izen, zer esaten duen galderak? Nik esango nuke filma ipui batean izan daitekeela, ipar-amerikar batzuk ezkutuan dabilena, eta helburua da narkotrafikante bat garbitzea. Baina gauza erakargarria duen, filmak duen erakargarria da, jolas horretan guk ulertzen dugula, zergatik nahi duten hori egin, baina beren taktikak oso iguingarriak iruditzen zaizkigu, eta jolas horretan diardu. Beraz, nik esango nuke, hor daukagu jolas bat, moralaren eta inmoralaren artekoa. Benizio, niri gustatzen zeren azugan da, geruza asko dituzula. Ez duzu simpatikoa edo antipatikoa izan, zu nahi duzu ulertzea. Ez dut zer esango amaieraz, baina hori gustatzen zait zineman. Ez dakit hori nahita izan zen papera antzestean, eta deniren iritzi aitu nahi nuke ere, papera horrela egitea zure plana alzen. Bueno, itzen genuen hortaz, uste dut, guretzat garrantzitsua zela, eta beti zegoen zerbait, Alejandroren eta Emily Bluntsen personaien artean, eta nik uste dut ematen ditula faltan bere inozentzia egunak, eta Alejandrok alegia, eta nik uste dut bion artean dagoen harremana, Alejandroren eta Emilen artekoak, simpatikoa ematen duela, eta egia esan, izan liteke neurri batean. Eta uste dut, Denik eta Bilok aste buru bakoitzean esertzen ginen, eta hitz egiten genuen, ea zenbat erakutsi behar genuen horreka hori eusteko. Bai, uste dut, filma niretzat halako konfrontazio bat da, bi ikuspuntuena, nola aztertu gure mugez kanpoko arazoak, gure mugez kanpoko etxaiak, eta halako konfrontazio erreala izateko. Orduan galdetzen badidat, nik bi ikuspegi indartsu nituen eta horretarako behar nuen erreparatu bi ikuspegiei, eta pertsonei bakoitzaren konplexiotasuna sartu, konplexiotasun humanoa, eta bilak maitagarriak izatea, ez egiten dutena baizik eta pertsonaia bera. Beraz oso zehatzak izan ginen eta zaindu egin genuen hasieratik pertsonaiaren intimitatea. Ikuspegi intimotik nik nahi nuena zen oso zehatza izan pertsonaia bakoitzarekin, eta hori horretaz hirurok hitz egiten genuen etengabe, alegia nola sortu intimitate bitxi hori,
bi personaien arteko intimitatearen hasiera, ez dakit erantzun dudan, baina hor nonbait. Arratsaldeon. Galdetu nien hirurei ze ardura sentitzen duten entzesleak diren zareten aldetik mugen tragedien inguruan, orain Europan tragedia handia dago, Siriako refuxiatuak direla eta, baina mugak oraindik ere halako infernu bat dira, eta film honetan infernu horretaz mintzatzen dira, eta mugeta egingo zenukete artista zareten aldetik ze ardura sentitzen duzuen mendebaldeko mugez, eta nola geldiarazten ditugun kanpotik datozenak, eskerrik asko. Hemen kontua da, jendeak galdetzen diola kanadiar bati, zergatik egin duzu film bat Estatu Batuen eta Mexikoen arteko muga batez? Eta nire erantzuna da, arazoa ez da muga, arazoa ez dira Amerikarrak. Ez da arazo Amerikarra, kanadiarrak garen aldetik ardura bat dugu konsumitzen ditugulako droga horiek, edo droga horiek konsumitzen ditugun aldetik, eta bai, nik erlazionatuta nago arazoarekin. Ez naiz hizketan ari nik drogak hartuko banitu bezala. Ez da horrela. Baina esan nahi dut, mundu osoa nola edo ala erantzukizuna duela sortzen den arazoaz. Arazoa ez da muga. Arazoak antza denez niretzat muga horrek esan nahi handia du eta asko esaten du gaur egun bizigaren munduaz eta biharko munduarekin ere zerikusia du. Eta politikariak hitz egiten duten bezala, horma gehiago erekin dituzte arazoa konpontzeko, baina horrek ez du konponduko, arazoa sozioekonomikoa baita, hori begibistakoa da. Beraz, hori esan nahi nuke une honetan. Hispanoa naizen aldetik, Estatu Batuetan bizi dena, gai hau oso presente dago urtebete barru hauteskundeak izango dira, eta horietan aldaketak egiteko modu bakarra, aldaketa positiboa, Estatu Batuetan, da botua emanez. Jendeak jakin dezan hauteskundeetan zer pentsatzen duzun, ez da norberaren arazoa, denona baizik. Eta gauza positiboi begiratuz, egin behar dena da hispano guztiak sustatu botua eman dezan Estatu Batuetan, eta hartara entzunak izango dira. Izan ere seguru nago, 189 hispanoen ez daudela ados ideia horiekin, txinatar arresi hori egiteko ideiarekin, deportatzeko ideiarekin, eta nahi dute humanoak izan. Gizakiak animalien modua tratatzenaren aurka daude. Nik horrela ikusten dut. Eta latinoamerikarra naizenez, hispanoa izanez, hori oso gauza personala da, baina nik uste dut garrantzitsuena dela hispanoa bere ahotsa adiarazi, entzunarazi egin dezala. Alegia, hautestontzietara ju eta datorren urteko azaroan botoa ematea. Charles Van Rey Australiakoa galdetunen izun, hainbat irudi ikusten ditugu akzio gizon handiena, ezen beste emakumenena, eta nola bilakatu zara personai hori, zeren fizikoki eta mentalki, eta aldaude beste heroina batzuek, edo
akzio emakumeak inspiratu zaituztenak hau egiteko edo inorrez agian. Bueno, eta esan nahi dut zure hilea oso polita dela. I approached Kate actually as being fairly gender neutral. Kate aztertu nuen edo antzestu nuen genero mailan, baina modu neutral batean. Ez nuen aztertu alako ideal feminista bat edo femenino bat egin nahian. Ez nuen alako heroina bat izan nahi pistolarekin eta gidoian ez zen horrela gertzen eta ez nuen horrela antzestu nahi. Edo bide horretatik jo, ez nuen nahi. Eta niretzat, Kate nire personaiarekin ark badauka alako barne indar bat, askotan euki beharreko indar garrantzitsuna izaten dena nire ustez. Beraz, akzio heroina zan, baina oso ezoikoa, ze normalean heroina horiek izaten dira komikietakoak bezala, ez da, akzioko filmetan. Eta hemen berriz zan errealitatea, emakumezko polizia bat antzestearena. Eta aukera eman zitzaidan, gizonezko askok egiten dutena egiteko. Filmetan, alegia, pertsonaia komplexu bat eta geruza askoko pertsonaia bat antzestea. Halako deribatu bat ikusi dugu pertsonaia mota hori, komiki batetik datorrena ematen duena, bai? Entrenatu egin nintzen FBI-rekin, batez ere entrenamendu taktikoari eta suizkiluei dagokienez, eta lau emakumerekin mintzatu nintzen, FBI-ko lau emakumerekin, eta hor ulertu nuen intimitatea, eta pertsonaiaren intimitatea eta komplexutasuna, zen olako programak ikusten dituzu, zer egiten zu erlaxatzeko? Konturatzen zara oso persona, oso emakume normalak direla, eta barne, altzairuzko barrualdea dutena, eta adore handia lan horretarako, baina emakume hura nahiko erabea zen, eta oso haietako bat, eta horretan oinarritu nuen nire pertsonaia. Orduan dago erabetasun hori alde batetik, eta bestetik barne indar handia, eta bide hortatik jo nuen. Zeren nik uste zaila da emakumezkoa ikustea akzio filmetan, eta oso gogorrak dira, eta zergatik pistola badutelako eskuan. Baina Josh edo Benicio ez dioz osaten, oso ondo, ze gogorra zaren film honetan, ze itxura gogorra duzun. Ez dut uste hain bitxia denik aiei esatea, baina personen erreakzioa nire personarearekiko izaten da jendeak ikusten duela personaia eta gustukoa duela. Ez duzulako ikusten emakume gogor bat bezala. Eta akzio heroinak. Charlize Theron, Mad Maxen, Rebecca Ferguson ere, oso ongit zegoen Mission Impossiblean, eta Sarah Connor. Ona. Tiroak botatzeko orduan. Ongi etorri, Benicio. Berriro. Egia esan, zuzendari askorekin lan egin duzu honekin, Denisekin, Leonardo. Baina, baieztatzea nahi du gauza bat, Benicio. Uste dut badagoela proiektu bat, nire zuzendari kutxunetako bat, Victor Erice. Egia da, Victor Ericerekin lan egingo duzula? Aldago proiekturik hor? Victor Erice monstruo bat da, zinema munduan, eta bai, egia da? Zenbait aldiz esan dudan bezala, aukera izan nuen, denbora desente egoteko berarekin, hizketan, proiektuaz, eta ideiak ditugu, eta nik, nire azento karibearrak, eta esate, tira, Victor, eta arg esaten dit lasai, gizon lasai, baina bestela, bai, bilatzen ari gara zerbait, eta behar bada ez dugu lortuko, baina Victor Erice da zuzendari oso on bat, benetan nahi nukez arekin lan egitea, zeberetako maisua baita.
lehenik eta behin zorionak Denisi, filmagatik. Prisoners, filmagatik, niretzat film oso ona da, eta erakutsi zidan nolako tensioa sortzen duen ikuslearengan. Beraz, zorionak, eta espero dut Prisoners hau bezalako film onak egiten jarraitzea, eta benintzuelintza galdera bat dut, eta Espainiara zengo dizut. Jakin nahi nuke, ze irizten dizute azkeneko bi personaiek film honetakoa, eta Escobarrena. Film gogorrak batez ere Escobarrena, zeren hartan personaiak familikoak ere hil zezaketen. Nire lagun bati kontrola egin zion poliziak zeraman arpegiagatik. Lur jota zegoelako. Jakin nahi nuen ea emozionalki eragin zintuen. Edo zer, eragiten zaitu Pablo Escobarren lana, bilatu egiten duzu, ikerketa lan bat dago, asko ikasten duzu, historia ikasten duzu, eta nik ikasitako gauzetako bat, harrekin izan zen, argi eta garbi ikusten dela, egoera Kolonbian, Escobarren garaian zela, indarkeria hori, antzekoa zela, gaur egun Mexikon gertatzen ari denarekin, antzekoa. Eta orain Kolonbian egoera hobetu eginda da, antezente, eta behar bada agian, hor badago eredu bat Mexikoko egoerarako. Hor badago jende bat hori aztertu dezakeena, baina Kolombia urte beltzaietatik irten zen, eta egoera asko hobetu da. Zinema asko egiten ari dira, bizitza hobetu egin da, baina nik urteak dara matzat hau egiten, pertsonaiak lantzen, gainetik entzen ditut oso azkar. Ila, ume batek bezala. Asarratu egiten da, eta 5 minutura pasatu zaio. Azkeneko galdera. Bueno, ez... Kartagenan, Victor Gavilarekin egon ginen, zure personaiaren oso zuzendari hona izango zena, Pablo Escobarrena, eta nik errespetu osoz ez zaituztet zorionduko zuren filmagatik. Uste dut errepikatzen direla gauza asko, ez baitu arazoen kausetara jotzen. Eta errespetu guztiarekin barkatu, baina Kolombian ez da ez elbobetu, agian publizidade gehiago dago, behar gehiago, zinema gehiago egiten da, medioak, ni hangoa naiz eta ezagutzen dut, eta ez, auzoetan ez da hobetu. Nire galdera da zein den film honen helburua. Galdera, pixka bat txotxoloa izan liteke, ez dakit inozoz samarra, baina zuek ze irizten dio zue. Zertarako dira film hauek, lagunak dioena, fenotipo hori daukazunean kale zabiltza eta pertsona asko eta poliziak eta gure eskubideak urrazen dituzte, orduan personalki Benizio, latino zaren aldetik, zein da helburua? Izango baliz sikiera drogen aurkako gerra txotxolo hori geldaraztea, zepen pentsaliteke ez ekonomikoa dela eta jende asko gehiago joan dedila zinemara, baina ez nik ulertzen dut, film bat da. Film batzuk denetariko filmak daude. Ez gara esaten ari sistema politiko az. Filma ez da jendea ezteko, ez nahita ez, denek ez dute ezigarriak izan behar. Eta trafikek gehiago ukitzen zituen beste ikuspegi batzuk, beste alderdi batzuk, baina tira, mintzagintezke luze horren inguruan zezuk zure arrazoia duzu, ez? Baina zinemagilearen ikuspegitik
de esa manera. Que Nik tipoa horrela ikuste dut. el punto de esta película personalmente Film honen kontua niretzat da, una película filma de los que vamos a poner el punto de vista norteamericano, de los que están Ipar Amerikako ikuspegitik, gerra horretan dabiltzanen los que están en guerra ikuspegia, narkoen aurka gerran ari direnen ikuspegoa, eta bizia ere galtzen dute, por causas que podemos decir eta borrokan ari dira nobleak izan litezkeen kausak direla medio, ze batzuek bizia galdu dute, eta zuk ere badakizu, Kolonbian polizia asko galdu zutela bizia, ongia egiten saiatzen ari zirela. Beraz, filma ikustean, zinemagile naizen aldetik, ez politikari bezala. Nire ikuspegia da, gerra horretan iritsi garela puntu batera, 30 urte iraunduen, eta ikuspegi Ipar Amerikakotik, D-aren ikuspegitik, puntu honetan batera iritsi gara zinean, ez da ezer aldatu. Eta ikuspegia, film honen ikaspegia, ona edo txarra, da, gu borroka jardun dugu, urarekin suaren kontra, eta muturreko batzuk jaten dira beste muturrera, pentsatuz ideia zaharrez eta esanez, suarekin borrokatu behar zaio. Eta orduan, niretzat, fikziozko gai batean, film handi asko egin dira, ez dut esako hau handia denik, baina film oso onak egin dira, gai horiek erabiltzen dituztenak, orduan, nik hori ikusten dut halako ahalegin baten modura, ahalegin bat Josh Brolinen personaia, neria, beste arazo batzuk dira, ziketa, hezkuntza, gobernuen ustelkeria, bestelako problema batzuk daude, baina haiek ez daude horretan pensatzen, gerra batean daude. Eta gerra horretan erabakitzen dutena da, ara bala gehiago tirako dugu, eskopeta gehiago eramango dugu, arma gehiago, eta hori existitu egiten da, jende batek horrela pensatzen du. Beraz, nik ikuspegi horretatik ikusten dut. Eta izan liteke realitatean, halako ekintza etxitu bat, uste dut filma esaten ari dela, Emily Blonden personaiarekin, hori ez dela konponbidea, hori ez dela gerra hau irabazteko modua beharrezkoa dena da, eta orduan hasi gintezke, esanez, eta film askoz gehiago egin genezake, eta behar bada norbaitek, gioi bat idatziko du horren inguruan. Beste arazo batzuk azaltzen dituna, beste arazoak dira eziketa edo eziketa eza, tratutxar sozialak, eta Latinoamerikan, zuk badakizuetanik ere bai, badagoela larruazalaren kolorea, eta hemengua bazara, ez zara hemen sartuko, zirkulo sozial honetan sartuko, orduan ez daukate zurik, ez janierik, ez telaturik, eta orduan beste, nik film bat egin nuen, behar bada ikusi duzu, Txeren ingurukoa, eta horretaz diardu gehiago, baina ni antzazlea naizen aldetik, eta zinemagilea naizen aldetik, uste dut bideak daudela, zinema egiteko, eta gu pentsarazteko, edo pentsatzen jartzeko, zinema asko egin daiteke, baina sikarioren honetan, Alemanak bigarren mundu gerran, umea jarri zituztela borrokan, eta azkeneko etxipen ekintzak zituzten, eta nik uste dut, Ipar Amerikarretik gerraren kontrako gorra diarduen bezala, uste dut 30 urte ondoren ez dela aldatu, hori bai indarkeria asko zokerrago dago Mexikon.
eta berbadagazki informatuta nago, baina que la violencia en Colombia y Kolonbiako indarkeria eta barkaidazuz, ez baina ez kolombiarra, baina el momento negro de Colombia Kolonbiako une beltza, jada ez da existitzen 83, 82, 83 urtean, han bombak eztanda egiten zuten non nahi. Mexiko ez dago maila horretan, baina hortxe, eta uste du Kolombian hori aldatu egin dela, baina pobrezia existitzen da, tratu txar sozial hori existitzen da, eta hori denon arazoa da, baina, tira, nik izolun guru asko eman dizkiot honi. Nik esan nahi nuke, ze garrantzitsua da, eskerrik asko benezio. Nik uste dut azken batean, garrantzitsua dela, niretzat filmak ez du zerikusirik artelekin, ez duzu zerikusiko filmean ezer berririk. Filmak zerikusia du Amerikaren erreakzioarekin bere mugetik kanpo dagoen esai baten aurrean. Berdin egin ziteken Afrikan edo ekialde hurbilean. Eskerrik asko denoi.